hau da nire aurkezpenaren titula, The Tree of Life, presentuan bat. Bueno, eta hor dire proiektuaren protagonista. Ni gestu proiektu hau diseinatu. Proiektua ja diseinatuta zetorren, baina hau dire proiektuaren protagonista. Hau da, bigarren urteko kurrikulum administrazioneko ikasia. Hau da, laugarren baina, ez? Pensamo zure tituloa. Ba, zerbaitik enterpresa plan bat debean zen, ez? Bueno, horretu zuen Bizkaiko Foru Aldundiaren ekonomia sustatzeko sailak debean eta batxilergoko ikasle eskeduriko egin eta ekin programa antolatzen du. Eta programa horren helburua da bikoitza. Alde batetik, enpresa mundua onbiletik ezagutzea eta beste alde batetik, ba, ekin perretza bultzatzea. Eta horrekin zer lortu nahi da, eta da helburu niretzat helburu nagusiena, ez? Eguneroko bizitzan euretzako da lan munduan, baina nik uste dut eguneroko bizitzan erabili behar dituzte funtzeko gaitasunak ba, eskuratzea proiektu honen bidez. Hau da horrek plantatzen dutena eta proiektu honen diseinua. Hori esan dut nik ez dut izan, normalean proiektuak nik diseinatzen ditut, baina hau da izena ematen dugu proiektu honetan eta horrek esaten digute zelan joan behar da, ez? Orduan hau da euren laburpena eta esaten dute helburu nagusia aurreko kurrikulumaretik hartuta egiten eta ekiten ikastea. Erabakiak eta ardura hartzeko ekimena izatea, esfortzua eta zaintasuna gainditzeko, alegina balioestea eta ekintzailetza izatea bizitzaren arlo guztietan. Hau da euren hartuta kurrikulumaretik eta euren helburu nagusia, ez? Gero hemen esaten dute, ba, beste helburu horiek esandakoa, enpresa mundua ezagutzea, autonomia pertsonala, sormena lantzen da ere, eta batez ere ba, zer dan pertsona ekintzailea, ez? Eta horre dinoen, ba, pertsona ekintzaile hori berrizalea da, parte hartzailea, aktiboa eta kooperatu egin behar du. Hemen talde lana oso importantea da. Hiru kategoria daude proiektu honetan, lehenengo eta bigarren mailan egiten dute asmakizun bat, asmatu egiten dute gauza berri bat, eta aurkeztu behar dute maketa bat. Eta hirugarren, laugarren eta batxilerrean aurkeztu behar duguna da entrepresa plan bat. Lehen hasieran, hasi ginean kategoria bakarra zen, baina ikusita zenbat ikasle parte hartzen duten honetan, aurten izan dira 1000 eta 15, orduan egin dute bi kategoria. Uste dut igaz egin zutela ja bi kategoria hori, ez? Faseak, hemen izango ditugu beti euren laguntza, etortzen dira diputazioetik gure laguntzera eta horrekin daukagu irakasleentzeko laguntza. Gero bitailer egoten dira bata eurekin, oza, ikasleekin, etorten dira diputazioetik eta ikasleekin egiten dute tailer bat kompetentzia lantzeko, gero esango dizuet ze kompetentzia lantzen dituzte. Beste tailer bat, enpresa plan bat zer dan eta ze pausuak eta pizka bat argitzeko enpresa planaren ba, gora berak. Gero, etortzen dira eta hau atzo Trujillo entzuterakoan ba, esan da nabitu zinteresgarria, ez? Informanteak. Etortzen dira ekintzaileak institutora eta ematen diete ba, etxalditxo bat. Eta horrek, bueno, azaltzen dute, nola ziziren, nora heldu diren, zenbat arazo izan dituzten bizitzan, eta hau gustatzen zaie ikaslei asko, ikusten dute, normalean, bueno, gazteak izaten dira, baina entrepresa bat zelan hasten da, prozesu bat dela, gogorra dela, eta lan mundua hor biletik, eta pertsona, atzo Trujillok esaten zuen moduan, ba hor dagoela, ez, informantea eta jakituna, eta hori ez. Gero, beste gauza bat asko gustatzen zaiela bebai da bizitatzea enpresa bat. Eta hor benetan da lujo bat.
ni nire bizitzan, ez, orain arte ez dut enpresarik ikusi barruti. Eta han ikustea, ba, Ormazabal, Coca-Cola edo enpresa txiki bat eta langileekin egotea berriro da informanteak eta sobre el terreno, ez? Eurek ikustea lan mundua oso urbil urbiletik. Eta gero proiektua egin behar dute, proiektu luzea da, gero azalduko duzuet, pizka bat. Eta ja, egiten dutenean plan hori, etortzen dira institutora, batzen dute plan hori, eta lehiaketa batetan sartzen da parte hartu dugun guztion artean. Eta eramaten gaituzte unibertsitatera, eta nire ikasleentzako hori da, bebai, igual, beraien aldi bakarra aukera hori izango dutela, zen nire ikaslean normalean diversifikazioakoak izan da, lanbidezik eta nagoaz, eta ez dute aukerarik izango unibertsitatea ikusteko, eta EHU-ko aretoa da izugarrizko ordia. Mil lehenengo aldiz joan nintzenean, eratu nintzen aretuta, zen mila esartzen garaan. Eta hori izaten da, sari banaketa. Orduan, ordura arte zuk ez dakizu, jaso duzunik, ez ezer ez, eh? Osa, da sorpresa total. Hori, como los Oscars. Bai, benetan da horrelako ekitaldi bat, oso polita. Eta da hori ikuskizun bat, eta hori, eta batean esaten dute. Eta kategoria honetan zari duna da, edo lehenengoa, edo irakaslea. Bueno, gogoratzen dudanean, no nio, usinioa, eh? Ezaten dutenean zure izena, ez terrible. Bueno, jarretxeko. Bueno, duan. Tituluaren parte bat, entrepresa plana, ja, azaldu dut. Horain, beste partia, Betrio Orlaiz. Zer da? Betrio Orlaiz da, 2006 kurtzuko negozio edo entrepresa plana irabazlea, ez? DBH-ko irugarren eta labarren mailako kategorian. Hor gaude, sari banaketa. Eta horiek dire, irabazlea. Lehen ikusi da oso eta osoa, bakotxak launak epinita, saiatzen gara talde bakotxean ipintzen ikasketa kooperatiboan ematen diren aholkuak, mutilak eta neskak, ba, bi badira edo bat, eto banatzen, horrekatu, talde horrekatuak, zortzen da zue, bi mutil, bi neska, eta, bueno, gurean ez da oso horren beste diferentziak ikasleen artean, baina bai, gaitasun diferentzia dituzte, batzuk dire ona gauza batzuetarako, beste batzuk bezetarako, orduan saiatzen gara, ba hori, oso saia da, taldeak egitea eta hori. Eta hori dide, ba, bigarren kurtzoko kurrikulun erreztasuneko ikasleek, hor daukazue usue, honek ebatu zuen tituloa, eta benetan kendu egin behar nion, Osa, eta gero esan zean dara, mesedes fotokopia bat, nire novela nipintzeko. Osa, eta hori nion, fotokopia bat, nire novela nipintzeko. Ben daukago Joseba Berton, Azaf Baku, marrokia da, eta Ogaritan en Bilbao, Lázaro. Proiektua euskera esegin dugu, Bueno, esan dugunez, Zumarraga Instituto, Zerpana Zumarraga Instituto ikasle. Bueno, eta zer da, zer proposatu zuten edo zein da euren ideia. Euren ideia zan, mobil, ziberbullying edo bullying arazoi aurre egiteko edo sufritu dutene, laguntzeko zerbitzua. Euren psikologoak izan nahi zuten, eta euren zerbitzua izango zen pertsona horiei laguntzen ematea. Baina gero, pausu bat gehiago eman zuten, eta esan zuten, eta zerbaitek ez dugu bai antolatzen zerbait, oza, hori, enpresa hori izatea ez bai, prebentzio eta sensibilizazioako tailerra, kolonia, eta ikastaroak, eta holako gauzak, eskaini eta gure enpresa osatu du kozak bai laguntza ematen eta bai prebentzioa egiten, ez? Eta horrela, eurek izatea zute, horrela parazoa gertaz da egizik prebentzio lan egiko dugu baita, ez? Ja, amaitzeko problema horrek.
Eta nik esan nien, eta zerbaitik inglesez, ze, imaginatu, euren inglesa maila eta, bizo inglesez beti geratzen da, serioago, Baina, bestalde batetik, kontatu zidatenean hau, hartu ditut euren hitzak, Ez genekien, ana, ez genekien zen izen aukeratu gure enpresarako, eta bat batean entzun genuen, The Tree of Life, izaki bizidunen artean dagoen harremana irudikatzeko erabiltzen den metafora dela. Ai, nire harremana, ana, bakizu, zuhaitzen, oso polita, baita nire gondutu, izena, gustatu zitzaigun, hau, ere, izaten dut, izena, gustatu zitzaigun, begiratu genuen, enpresari zegoen izen horrekin, baina firma batez gain, ez dagoenez, enpresarik izen horrekin, gure zerbitzuari horrela deitzea egokia iruditu zitzaigun. Eta hori eude mitzak dira, ez? Ez da nahi dukizu nahi. Bueno, orduan, hemen ze gaitasunak lantzen dira, eta beti da behiratuta pertsona ekintzailearen gaitasuna. Ba, arazoei konponbidea ematea, erabakiak hartzea, planifikatzea, rolak eta lideroa, taldeko lana, komunikazioa, pentsamendu kritikoa, kompromisoa, sormena, ekimena, ikusten dituzu dago. Gaitasun bakoitzerako joko bat antolatuta daukat horrek ematen digute materiala eta joko hori egiten dugu klasean edo segun zenba demora daukagun, hori demora dena ere, baina gu demora asko daukagun, horrek edo bat zanduko zu. Joko horiek lantzen ditugu gaitasun horiekin lotutako joko horiek eurek proposatutakoak liburu horietan, zenbaten dizkigute material eta liburuak. Eta gero bai, ematen digute ideia batzuk edo zer nolako lana aurkastu behar den, eta ikusten dugu plana, enpresa bat sortzeko prozesua. Zeran da, ideia izatetik enpresa hori sortzen arte, ez? Orduan, eman behar ditugu kontzeptu batzuk, ba, ideia enpresa proiektuari oinarri izango da, sortzen edo ataratzen diren ideiak, egin behar dugu marketing plana, egin behar dugu organigrama, zelan dira lan kontratua, forma juridikoarena ere, teoria fiskal bat eman behar dugu, finantza plana, ni honekin, hori nio benetan ez dakit oso ondo egitzen dugun, ala ez, honetan ez dakit ezer. Baina hori egiten dugu gozio zer, Maten digote, ez dakit ideia batzuk, eta gogo betetzen dugu gitzen gona dela, Eta azkenean, idazten dugu lana, eta hori aurkezten dugu. Orduan, hau, izan zan euren lana, sortu ikusteko, izkatoa. Portada, gero lantzen dugu informatika, pizka bat, bai hori fondoa ipini, aurki bidea zelan egiten dan, sarrera, idatzen behar dute, ideia, zein dan, haute landu dugu asko enpresa berdea eta solidarioa, irakurri berdien duen liburu bat honetaz, zen motatako enpresa berdea dauden, eta solidarioa, eta liburu hori irakurri eta gero, esan nien baita liburutik atara ideia, gero zuen plan horretan sartzeko, zerre dago, bankuak, aztertu egin behar dute merkatua, inkesta batzuk egin behar dituzte kalean, eta gero, hemen ere lantzen dugu pizka bat informatika, sektoriak, estadistika, eta guzti hori. Zerre dago, hau dena horrek eginda, Hemen azaldu egiten dute enpresaren izena, logotipua ere eurek sortutakoa da, aplikazioaren bat edo ez pentsanik ez dakit eurek dakite eta eurek esaten dut, aplikazioa bat logoak sortzeko, orduan eurek azaltzen didate, edo euren artean taldeka laguntzen dira, nik badakit aplikazioa bat, orduan beste taldekoek, nik ez dakit zer bat, eta laguntzen dira euren artean, nahiz eta ekipo edo talde berekoak ez izan. Kokapena, topatu behar dute lokal bat, honetan ematen dute benetan denbora, hau da, ez da, oza, ematen du, da simulazio bat, baina horretzako azkenean, batzutan ematen du benetako lan bat dela.
ai, ena, bai, lokala pizka txikia da, edo handia, eta esaten dira tenean hori nire emozionatu egiten dago, se lo están creyendo, eta marrazki bat, lokalarena, gero hau kostatzen zaie pila bat, hitzak aurkitzea, zerbitzua definitzeko, zer egingo duten, AMIA edo DAFO azterketa hori egin behar dute, zeintzuk diren aulesiak euren enpresarenak, zeintzuk diren sendotasunak, mehatxuak, aukerak, hemen eztabaidatzen dute pilo bat, prezioa eta zer, baina prezio horrekin ez dugu zer irabaziko, baina ez dien zer soldatan erakonko zaigu, eta ideia dipez, baina, eta hemen ikusten da, eure prebentziorako zer proposatzen dute. Ikastaroak, kampainan, prebentziorako ekintza lan arrisku prebentziorako, diagnosia, guraso eskola, langile eskola, eta ordu kopuruen arabera, ordu bakotxa, oeta marioro. Publizitate plana, forma juridikoa, eta hemen atzo komentatzen genuena, beti, daramago lau urteago egiten beti aukeratzen dute talde guztietan kooperatiba bat izatea. Zela, zuen nire jefea ez tanok izan behar gara bardinean, eh? Gara beti kooperatiba. Enpresa sortxiko tramiteak hau ikertu behar dute, begiratu zelak edo zeintzuk, hau, por ejemplo, ez dute egiten, baina beste batzuk egiten dute kriston lana, benetan, ze begiratzen dute zenba balio du tramite bakoitzak. Hartzen dituzte diputazioko edo zekirango horriak eta horri pintzen dute dana, ez? Gero egin behar dute ikusten organigrama dana bardina. Eta gero egin behar dute bebai kurrikuluma. Bakoitzaren kurrikuluma, baina ez du balio benetakoa. Eure, pentsatu behar dute enpresa horretan ze lan abeteko dute. Eta orduan, horren arabera izan behar dituzte ikasketa batzuk ala ez. Ondi nioz daukate ze, amazazki urte dituzte. Orduan, ikertu behar dute unibertsitatean edo lanbide ziketako orrialde horietan, ba ikusteko haber zer egin bat dute. Ez? Bueno, eta... Hau da lana, eta bibliografia, eta eskerrak, eta jarraitzen dugu. Eta horrekin batera, ez nien puntuak ematen duzuela irabazteko web orrialde bat egitea. Eta orduan, nidea, web story zer da edo zer, ala, lasai, guk egingo dugu. Eta zer egin zuten, eurek ere zuten oso ondo menperatzen, eta egin zuten hau, ja lana idatxikan zegoenean, bada bolkaua, ez da? Eta ikusiko oso zer polita, baina ez dituzte argazkiri zezekiten nola zertu argazki. Baina baitu, ataratzen dira hemen, ikusitako atal guztiak, bai, kozapena, bai, azaldu zuten, baina zekiten nola sartu argazkiak, baina, bueno, bai, baina epini dute Google Mapsen, hor daukatzuen ez dakizan, ez? Ba, oso politak ginen, eta narrituta eratu nintzen, web horri aldea egizu ginen, ez? Hau da, eurei esatea, hone puntuak ebaten ditu eta horrek ginen, ez? Bueno, eta denbora aldetik, Josenek esan du, ba, igual, irakaz gai batek oso mugatu egiten du denbora. Baina, gu eraskerira zinioan, ba, egituraz baliatuz horrelako proiektua luzatu egiten dugoz denbora, ez? Baina, pizka bat, pausu bat gehia oso egiten dugu, bi horartea, bi irakasle gara, eta bat alda zientziako eremukoa eta nire. Orduan, proiektua egiten dugu bion orduetan. Zatitu egiten dugu lana, eta, por ejemplo, matematikako gauzak eta ze kompetentzia behar lantzen ditu bere orduetan. Gero, parrafuak eta idazten dituztenean, orduan, gure klasean egiten ditugu zuzenketak edo gramatika landu, edo. Horrek eskatzen du, irakasleen arteko elkarlan handia, baina dago gogorrik hasien dugu duri. Ordua zer egiten dugu, kafe orduetan, banatu, lana eta atxo trupiok esaten zuena bebai, ez, gure denbora librean. Bueno, bebai zer teknikak erabiltzen ditugu, talde lana oso gogorra da, eta askotan, ikasketa kooperatiboko egiturak erabiltzen ditugu. Hasieran, danok dana egiten zuten, eta hori da, ikasten da oso denborarekin.
azkenean ez daukazu denborarik eta orduan lana ere banandu egin behar da pizkoan. Zer egiten, por ejemplo, folio biratarea eta horrekin azken gara. Pintzen ditut lau, bateri esaten dio, betu zuk taldearen aurkezpena, zuk kokapena, zuk ideia nola sortu eta zuk produktua edo zerbitzu. Idatzi horre bikuruan, ba, etortzen zaizuna burura. Eta, esaten dudanean, ja, pasatu horrengoari eta horrela, ja, ordu amaitzen darerako eta ordu bete batean jaba ditugu lau parte horiek pizka bat ideia. Eta gero, danok egin beharrean dana, ba, bakoitzari esaten dio, ba, zu aurre ideia guzti horiekin eratu parrafo bat. Zu ideia guzti horiekin eratu parrafo bat, ez? Eta horrela, ba, bagoaz aurrera ze hasieran, ez doa bestela. Saiatzen gara benoai, familiaren implikazioa lortzen. Kontatzen dute etxean, hau egiten dugula, guk ere informazioa hemen daukazue, ez dut nahi erakutsiko, zaztena dugu hau triptiko bat beratzen dugu etxera eta gira hau ere beratzen dugu etxera. Eta honetan, azaltzen du nola landu gaitasun horiek etxean. Osea, oso gira interesgarria da, eh? Bueno, eta evaluazioa zelan egiten dugun evaluazioa, ba, egiten dugu betiko lez autoevaluazioa, talde kideen evaluazioa eta irakasleen evaluazioa. Eta hemen, ba, ezer erabiltzen dugu evaluazio zerrena, behaketa eta dituen iritzia hau da, nik esaten dutena batek idazten du eta beste erakutsi. A ber, zuk zer uste duzu? Eta hori ez dire, beti gira oso adituak kritikatzen, horrelak edo inoz, ez? Adituen iritzi, a ber, zuzen uste duzu hemen, falta dala, egin behar dala, txarto dauela, eta orduan horrela. Eta ez dute horrela, baina egin behar. Osa, bakotxak egiten du, atal bat, edo zati bat, baina bestea kontrolatzen dute dira auto ala txarto dagoen. Eta ben ditugu, ba, fitxak betetxeko, zuk zer egin duzu, besteak zer egin duzu, zelan baloratzen duzu, ez? Edo hau, zer egin du ondo, hau aurkezpenetan bat ez dira, zer egin du ondo, zer hobetu behar du, ez? Zer aurkeztu egiten dira beste lana klasean dira, ez? Bueno, arazoak, nabia eta dira aurten, eta justo talde honetan, gurasoak eta guzti etorri ziren, euren artean azarratu ziren, informatika arazoa mila eta berreren bezan genuen, koordinazioa izago bazen dut, euren ez dute zer egin nago, bat, ze talde lanak eskatzen du lana. Eta ez da atzo Fernando esaten zuen rellena dut guekos. Eta hau oso, eta proiektu oso luzea da. Eta batxutan, ba, motibatuta, baina gero aspertzen dira, azten gara gitxe gora bera urrian eta entrenatu behar dugu apirilean. Orduan, astero egin behar dugu, ba, bi hiru ordu, banatu egiten dugu. Baina, bueno, parte diferentziak dira, kompetentziak, lantzea eta proiektua. Orduan, ba, bueno, ez da, egiten badugu, zut esaten duzu moduan, dana, hilabete batean, hauek ez daukati konzentrazio gaitasun hori. Bueno, eta kasue, foro aldundiko web horri aldean, hor daude, ekintzaileen elkarrizketak eta oso interesgarria da, baina gero aldizkari bat daukate eurez bebai, eta oso motibagarria gero euren buruak hor ikustea, elkarrizketa egin dietena eta guzti hori. Eta orain, hiru minutu bai, ez da? Ez que, hau da importantzera, ez da guk egindakoa, baina da foru aldundikoek egin duten bideoa. Hiru minutu dira. Orduan ikusi, zenba jente dagoen areto horretan, urra, igo behar zara, eta joan baino lehen esaten dizute. Ah, baina irauzti maugo nienoa lagora ezer esatera. Zela berrela joango. Eta justo, aurten joan aurretik brokautanean, ez duzue prestatu bi minutuko hori zer egin dugu zertan datzen, eta gominen joan aurretik prestatzen. Eta benetan, gero zer pasatu zitzaigun, esan zuten gure izena, igo ginen horra, eta ez da ni, enintzen gai izan, zer asartziko, zer da no behun den negarriz, eta... Hola, bilak, ikasleko unibertsitateari bat egiten dute. Saluta.
Zazpigarren zortzigarren urtea, gure ikastolan parte hartzen proiektu honetan. Dekogu DBH bigarren mailan iaia finkatuta gure plangintzan teknologia arloan proiektu hau. Oso aproposa ikusten dugu balantzeko batez ere prozesu teknologikoaren faseak eta ekintzailetasuna. Ikusten daren behar izan batetik produktu bat sortzea oso interesari dituzatzen. Proiektu ditzen da imak eta da txaleko bat lortu nahi duguna horregaz da murriztea bizikleta istripuak. Gure armakizuna da ditzen da AUXM, esan nahi duela atmosferako ura sorgatzen den bat. Pentsau dugu ura gastatzen dut gabizela eta aurreztu nahi dugula. Gauz musik uriagaz, baina da zurra egiten asko. Maketa itia. Egin hogera nindugu eta erabili hoguz Playmobilak eta kartoia eta nolako matiak. Urteak doiaz, ja parte hartzen programa honetan, aurten bakarrik egin dugu laburren mailakoekin. Talde ezberdinak sortu dira gelan eta enpresa txikitzuek. Euren kabuz, egin dabe dana, ilusio nauta, nahiko ondo, arazo txikitzuak igual egon dira taldean, pero bueno, la vida misma eta oso ondo atera da proiektua posik. Bai. Balorazio oso positiboa. Ikasten dabe asko, euren artean be, arazoak nola konpondu, moldatu, ideia berriak, haiek egiten dabe dena, bideratu, ni irakasen moduan izan naiz gida, orduan oso balorazio positiboa. Nik uste dut hemen importantia dela ikaslengan baitxe be beste gaitasun mota batzuk txertatzen joatea, ez? Bona, etorri, egun ondo pasa, alkar txalotu, bizitzan sortzen diran arazoi aurre egiteko gaitasun hori, ez da? Kompetentzia batzuk, ez? Bat talde lanean lan egitea, euren arteko adostasunetara iristea, oso osasungarria da, oso egin beharrekoa, eta gainera ematen du etorkizuneko irakaskuntza ere hortik doala, proiektuka lan egitetik, ez da? Eta talde lanean egitetik eta adostasunak eta alkar respetuaren oinarria izatetik. Es el segundo año y la verdad es que siempre lo cogemos con mucha iniciativa y nos gusta bastante. Arropa venga bat egin dugu. Holan, zapatilla batzuk eta behiendeki entrapu moduko bat eta da neskak zein mutilentzak. Egin duguna izan da denda bat sortu eta hor zure erropa diseinatzeko edo gauzak jartzeko aukera daukazu. Orduan da zure arropa pertsonalizatzeko modu bat. Pentsatu duguna izan da jartzea... Lokal bat erostea, jartzeko hor gure mini lokal moduan eta horrela bezeroek etorri alizateko gure gana. Eta gaiztasun psikologikoak bebai, anorexia edo eta ekiditzen ditugu. Ze azkenean taiekin gaur egun eta gehien bat gure urteetan edo badago problema asko. Orduan, hori ekiditzeko kendu ditugu taiak eta doa dana zure neurrira. Niri pertsonalki asko gustatzen zaidan ekintza izaten da ekintzaileen hitzaldia. Euren emozioak, ez? Ekintzaileek azaltzen dabe pilo bat zelan pasatu dituzten beldurrak, esfortzuaren balioa, ez dakit euren ilusioa eta euren ametsa zelan eraman aldabien kostata, ez? Aurrera eta hori eurentzako motibagarria izan dela, ez?